Badakigu J korronte dentsitatea nola definitzen den, IH barra zati bi M, eta gero hause dago biderkatzen, psi uin funtzioa, psiren konplexu konjugatuaren x-eiko deribatu partziala, eta gero minus psi konplexu konjugatua, eta psiren x-eiko deribatu partziala. Bueno, oraintxe egingo duguna, lehenengo eta behin, magnitude hause erreala dugu, bera eta bere konplexu konjugatuak berdinak direlako. Interesantea da ikusteko ze informazioa duen, adibide diferentetan aplikatzea. Eta platiko dugu lehenengo, bi adibidea aukeratuko ditugu. Lehenengoa, nahiko simplea dana. Eta begana pixka bat, agian interesanteagoa. Lehena badauka bere interesa ere. Suposatu ezagun, lehenengo adibidean, gure uin funtzioa dala uin lau bat. Beraz, A, hori izango litzateke bere koefizientea, eta bider eber ikx. Beraz, hau dugu momentu linealaren autofuntzio bat, eta honi dagokio momentu lineala, beraz da h barra bider k, honi dagokio momentu lineala, h barra bider k dugu, eta nahi badugu ere, honi dagokion abiadura ero izan daiteke, momentu lineala zati p. Kasu honetan, h barra k, zati m. Abiadura aipatzen dut, ze gerorako interesantea ingo zaigulako. Beraz, honek adierazten duena da, alako uin lau bat, kasu honetan, h barra k-arekin, momentuarekin, mugitzen den uin lau bat. Kalkulatu dezagun, zein den J korronte dentsitatea. Ea ba. Horretarako, egin behar duguna da, lehenengo, zuzenean egingo dugu. J da berdin, I bider H barra zati bi M, eta zuzenean egingo dugu, ze kasuetan oso sinple dalako gure uin funtzioa. Uin funtzioa, eta honen konplexu konjugatuaren x-eiko deribatua. Beraz, haren konplexu konjugatua, minus ik, ze dalako honen konplexu konjugatuaren x-eiko deribatua, eta eber minus ikx. Hauxe dugu beraz, lehenengo ekarpena. Guazen hurrengora, orain jarri behar dugu haren uin funtzioaren konplexu konjugatua, beraz, hauxe dugu, eta orain adierazi behar dugu uin funtzioen x-eiko deribatu partziala. Beraz, a ik, hauxe da bere deribatua, eber ikx, hauxe dugu geratzen zaiguna, beraz, IH barra zati bi M, zer da hementxe daukaguna, lehenengoan daukagu, minus IH barra, minus ik, emeti datorrena, minus ik, emeti datorrena, A bider bere konplexu konjugatuarekin haren modularen karratua, eta bi hauek simplifikatzen zaizkigu, eta bestean gauza bera, minus ik bider haren modularen karratua. Bueno, hau da berdin beraz, I bider I minus bat, eta minus honekin plus geratzen zaigu, beraz, H barra zati M, H barra bider K, zati M, haren modularen karratua. Eta nola interpretatu indezakegu hause? Zer da haren modularen karratua? Haren modularen karratua da daukagun uin funtzioarekin lotutako dentsitate probabilitatea. Kasu honetan oso simplea da, haren modularen karratua. Eta hemen zer da daukaguna? Abiadura. Nolabait,
honi dagokion partikularen abiadura izango litzateke. Beraz, hementxe daukaguna, bestera batean jarrita da, abiadura bider dentsitate probabilitatea, bider P. Eta bai, hau interpretatu egin daiteke, nolabait, erraz ulertu egin dezakegu fluidoekin duen antzekotasuna hori kontutan hartzen badugu. Ze J hori, fluidetan no genuen definitzen ba V bider N bezala. Hemen ere, antzeko informazio hori dugula esan genezakeen, ez? Bueno, hau dugu gure lehenengo adibidea. Azter ezagun ointxe bigarren bat. Hartuko dugu pixka bat adibide saltxoagoa edo izan daitekena. Zein dugu hori? Bigarren adibidea ondorengoa izango dugu. Uin funtzioa da halako gaussiar bat. Hau dugu, normalizaturik egoteko gaussiarra, alfa da konstante bat, horren markatzen dugu gaussiarraren zabalera, ez? Gaussiarra, bakarrik hause aukeratzen badugu, zer esanik ez hause hartuta, beti aukeratu dezakegu erreala, segura ezazuen nola uin funtzioa, printzipioz irudikaria bada ere, beti biderkatu dezakegu uin funtzioa zenbaki irudikari batekin eta informazioa ez da aldatzen. Orduan beti egin dezakegu inolako orokortasuna galdu gabe hori erreala izatea. Orduan, hause bakarrik badugu uin funtzioa erreala bada, adibidez, honi dagokion momentuaren batez bestekoa edo horrelakoa 0 da. Eta J kalkulatzen badugu, uin funtzioa erreala izan da, J nuloa dugu. Eta hause dago nolabait erlazionatuta esandako momentuaren batez bestekoarekin. Nuloa dalako hause, ez? Orduan, uin funtzioa erreala bada, J dugu nuloa. Eta zergatik hori bere uin funtzio horrekin lotutako momentuaren batez bestekoa nuloa dalako. Eta nolabait, J hori, ematen digulako, edo behintzat hori da fluidetan daukagun irudia, ez? Dentsitate probabilitatea bider abiadura. Beraz, egingo duguna uin funtzio hause biderkatzen dugu halako zenbaki batekin. IK0, IK0 dugu zenbaki real bat, bider X. Kalkulatzen baduzue, honi dagokion, uin funtzio honi dagokion momentuaren batez bestekoa, H barra K0 lortuko duzue. Orduan, galdera da, zein da egoera honi dagokion Jaren balioa? Kalkula ezagun. Horretarako, egin behar izango duguna izango da, lehenengo uin funtzioaren X-eiko derivatua kalkulatuko dugu, ze hori da behar izango dugun osagairen bat, ez J hori kalkulatzeko. Ea hasiko gara, daukagu A, minus 2 alfa X, eber minus alfa X karratu, eber IK0X, hau dugu lehenengo ekarpenarekin lotuta, gehi A, eber minus alfa X karratu, bider IK0, eber IK0X. Hause dugu, uin funtzioan X-eiko derivatua, eta bere konplexu konjukatua, ondorengoa da. Jartzen dut, ze hause beharrezkoa izango dugulako, eta gauzak liatzeko, nik nahiago dut hause holan jarri eta holan gero ordezkatu behar dugunean errazago izatea. Nolabait. Gero hanka sartzeko, beraz, hementxe jarriko dugu konplexu konjukatu egiterakoan ja zuzenean jarriko dugu hemen ikurra minus IK0, eber minus IK0X. Ea hasiko gara. J, nahiko luzea geratzen zaigu hause, da IH barra zati BM, eta oraintz, lehenengo egin behar dugu uin funtzioa, beraz,
A eber minus alfa x karratu eber I K0 x bider uin funtzioaren konplexu konjugatuaren x-eiko derivatua. Beraz, bider haren konplexu konjugatua minus bi alfa x eber minus alfa x karratu eber minus I K0 x minus haren konplexu konjugatua eber minus alfa x karratu I0 eber minus I K0 x. Bueno, badaukagu lehenengo ekarpena, eta ointxe dator minus, hurrengoa da uin funtzioaren konplexu konjugatua, beraz, haren konplexu konjugatua eber minus alfa x karratu eber minus I K0 x bider uin funtzioen x-eiko derivatua. A minus bi alfa x eber minus alfa x karratu eber I K0 x gehi A eber minus alfa x karratu I K0 eber I K0 x. Hau da daukagun. Eta bai, daukagun adierazpen hause, landu egin behar dugu. Eta hemen dauden termino batzuk simplifikatuko zaizkigu, joango zaizkigu. Esate baterako. Hemetik lehenengo honetatik datorrena, hau minus hause dugunez, lehenengo honekin joaten zaigu, hemetik esponentzialak esponentzial irudikariak simplifikatzen zaizkigulako eta beste guztia berdina geratzen zaigu. Beraz, ekarpen hause, beste ekarpena honekin joango zaigu. Beraz, zer da geratzen zaiguna? Bueno, geratzen zaiguna da ekarpen hau eta ekarpen hau. Ekarpen honekin lotuta dagoena eta ekarpen honekin lotuta dagoena. Beraz, lehenengo ekarpena honekin lotuta dagoena, beraz daukagu, minus haren moduluaren karratua, esponentzia gaussiarrak bi aldiz, beraz minus bi alfa x karratu, gero gertzen da I0, eta gero esponentzia irudikariak simplifikatzen dira. Hau da geratzen zaiguna adierazpena. Eta bestea egiten badugu, gauza bera geratzen zaigu, minus hause kontutan hartu behar dugulako. Bestea berdin geratzen zaigu, beraz, hau da berdin, bi aldiz hori. Beraz, hau da, hemen geratzen zaiguna da h barra K0 zati m haren modularen karratua eber minus bi alfa x karratu. Hau da geratzen zaiguna adierazpena. Eta zein da honek duen interpretazioa? Honek duen interpretazioa ondorengoa da. Hementxe daukagun lehenengo ekarpena, hau da sistemari edo hasian daukagun uin funtzioni dagokion peren batez bestekoa, uin funtzio hori dagokion perez batez bestekoa zati m. Beraz, hau izango litzateke uin funtzio horri dagokion partikularen abiaduraren antzekoa. Bai? Eta bestaldetik hementxe dagoen hurrengo ekarpena da uin funtzio horrekin lotutako dentsitate probabilitatea. Beraz, berreskuratzen dugu nolabait fluidoetan daukagun korrontearen irudia. Dentsitatea bider abiadura. Naiz eta hemen, pizka bat izkutuago batean egon, lehenengo eta behin, uin funtzio honekin lotutako momentua ez dalako bat bakarra. Momentu asko egon daitezke. Neurtzerakoa, momentua neurtzen badugu, asko egon daitezke. Emaitza asko atera ditzakegu. Baina, egoera honekin lotutako peren batez bestekoa hori bai dala
H barra K zeroren berdina. Eta hori da gure nolabait emaitza klasikoarekin alderatu egin dezakeguna, eta hori da korrontean ateratzen zaigun abiadurarena, bai?